Kaixo, ongi etorri Gaztea maketa lehiaketaren 34. finalera. Torri, gerturatu, mesedez. Behar zaituztegu, gaur Jimmy Jazen bigarren urte segidan, oso ondo hartzen gaituzten seinale da hori badakizue, eta gainera, kriston hotza egiten du badakizue kalean, eta eskertzekoa da, ona etorri izana mila esker. Txalo beroa zuentzat. Hau pazuek, baina, zelo txati zaudeten. Venga. Hemen dator, 34. finala, 34 dagoeneko, eta horrek posten gaitu, asko gainera. Gainera imaginatzen dut, zuetako asko, etorri zareten batzuk izango zaretela, finalisten senide, kuadrillakoak, lagunak izango zarete ez da, seguruna. Gaur lan bat daukat zuentzat, bale? Eta hori izango da, finalistei ahalik eta maitasun gehien ematea. Bai, saiatuko gara, txaloen bitartez, oiu eginda, nahi duzuen bezala. Ingo dugu saiakera bat. Bega, nola egiten duzu ezuek txalota, nola egiten duzu oiu? Hori, Gazteiz, ondo. Hola, denbora guztian, Holaxe denbora guztian nahi zaituztet, Ez bakarrik zuen favoritoari bakarrik ez. Ez. Eskerrik asko gerturatzagatik, badakigulako errepidea ere ez dela momenturik onena holan errepidean ibiltzeko eta kotxe hartzeko, baina holaxe tokatu da. Eskerrik asko baita streaming bidez ikusten ari zareten guztioi, hortze zaudete Gaztearen YouTubeko kanalean gaude, hau dena guzti hau zuei eskaintzeko, eta irrati bidez ere bai, gaurkoan saio berezia izango duzue, eta uinen bitartez dena kontatuko dugu. Gaztearen lantalde nahiko zabala etorri da, gaur Gasteizera, eta dena kontatuko dizuegu, saren bitartez, webgunaren bitartez, irrati, streaming, dena kontatuko dizuegu. Haupa, lantaldeari, Gazteako lantaldeari, txalo beroa zuei ere bai, Hombre, merezi duzue. Hemen nabil, eskerrak emate, baina hola da, eskerrik asko baita, parte hartu duzuen guztio, hemen lau finalista izango ditugu, baina jende askok parte hartu du, esan dugu 34 garrena da, 34 urte zaritu gara lehiaketa hau egiten, eta posta ematen digu oraindik ere hortxe jarraitzea, ez da, zuen lanak erakusten, gurekin konpartitzen zuen talentu guztia eta eskertzekoa da. Guazen finalarekin, azalduko dizuet zein izango den dinamika. 4 finalista izango ditu goltza gainean, badakizu, imaginatzen dut, eta epaimaiak horietatik 3 aukeratu ditu. Zuek, zuen botoen bitartez, entzulek, publikoak, 4. finalista aukeratu du. Eta taularatzearen ordena, hementxe daukat, lehendabizikoa taularatzen, Zeatik ez, taldea. Oso ondo, txaloak. Merezita, 2. Marmitako trap banda izango da. Oso ondo, hori. 3. Gar taldea. Eta azken taldea Bark izango da. Ze ondo egiten ari zareten lana, oso ondo, eskerrik asko. Esan dugu, zuek aukeratu duzuela, 4. finalista entzuleen saria izango dena, gaz saria, 2.500 euroko saria jasoko du irabazleak dagoeneko, sorpresarik ez, badakigu. Zeatik ez taldeak jasoko duela sari hori gaur gauean, oraintxe Laster oltzaratuko direnak, lehendabizikoak direlako, beraz, zorionak Zeatik ez taldeari, eta aiei ere, txalo bero bat noski. Sari hau dagoeneko badakigu nork eskuratuko duen, baina gaur gauean 2 sari izango dugu jokoan, ez da? Batetik, urte batzuk badaramatzagu sari hau ematen, Arrobia saria, oso polita disketxaren eskutik iritsiko dena, oso politaren eskutik, EP bat grabatzeko aukera izango du irabazleak. Eta ez da makala, sari garrantzitsua iruditzen zaigu, eta akordatzen naiz adibidez, Mirua taldeak irabazizuela Arrobia saria, duela urte batzuk, eta orain Miruenearekin hortxe topera dabiltza. Orduan, sari oso garrantzitsua ere bai guretzat. Eta sari nagusia, holaxe deitzen diogu, 5.000 euroko saria dugulako irabazlearentzat, eta Bilbao BBK Liven aritzeko aukerare emango diogu. Sari potolo aurten ere irabazlearentzat, eta nork emango dio saria irabazle honi. Sari nagusia epaimaiaren sariare bada, eta mentxe dugu epaimaia hortxe goian palko batean, merezi duten tokian, Ibon Fernandez, Josun Arakistain, kaixo, eta Jon Basaguren, sorpresa gainera.
Txaloak eurentzat. Lan zaila da, Bueno, Jon, zurekin hasiko naiz, ezustekoa izan da. Lore Argarate izan da epaimaikidea eta bera ibili da gainera. Edizio honetan ere parte hartzen eta aukeratzen, baina gaur ezin izan du etorri eta besarkada estua berari, Loreari. Eta zu etorri zara gaur goizean enteratuta gainera, Jon. Bai, bueno, ez ustean, baina gogotxu, musika berriak aditzeko gogoz. Bai, ez da, gainera bertatik bertara, etxean bertan, etxea ere sentitzen duzu Jimmy Jazz, eta zu gainera zuzenekoak bakarrik epaituko dituzu kasu honetan, ez da? Hori da, eta, alde hori ere izan dezake, ez? Prozesu guztian ez naiz egon, baina zuzeneko hauek epaitzea da orain tokatzen dena, eta horretarako prest. Zuzenekoak garrantzitsua direlako, azken finean, hortan arituko dira talde hauek. Ibon, zurekin ere bai, itzai nahi dut, zezu debutantea zara. Lehen da biziko aldia da. Gabon, Ibontxu. Esango dugu, Julen Idigora zaritu dela oinarte epaimaiki delanetan. Julen hemen da, irrati bidez baden dena kontatzen, apa Julen. Baina, zuri egokitu zaizu, gaurkoa, badakit gogotxu zen dela, gaurko finalerako, orain eguna iritsita, nola zaude? Oso pozik, oso motibatuta zuzenekoak entzuteko, talde hauek gertutik ezagutzeko, zentzun ditugu azken egun hauetan, etxean, lantokian, kaskoetan, estudioko bertsioak, eta gaurkoa da benetan aurrez aurre entzuteko momentua, eta nik uste dut oso erabaki horra dela gaurko eguna, gure erabaki hori hartzeko eta irabazlea aukeratzeko, beraz. Hori emozionatuta, unkituta, eta tope. Tope, importante da, hori da. Gogotxo egotea, divertitzera etorri zarete baita, ez? Baten batek irabazi behar du, baina, ez da lain serio hartu behar kontua. Josunarak iztain, ongi etorri zuri baita, begiratu dut, 3. urtea da, zurea. 3 urte, gurekin. Zer moduz, gaurkoa, nola ari zara bizitzen, zer espero duzu, final honetatik? Ez dakit, niretzat lehena izatea bezala, ez? Azkenian beste talde batzuk datoz, dana berrixa da, orduan, gogotxo nator, eta seguramente taldeak baino lasaiago, goengoan. Baina, esan di, egon gera beraiekin, eta esan di, sentitzeko juzgauta inundik inoare, naiz eta igual, egia esan, hemen goian jarri gaituzte, eta badaude nivel desberdinak, baina, gozatzeko eta... Izan dozue buru austerik, kasu honetan zuek biok erantzu beharrekoa, favorito hauek, finalista hauek aukeratzeko? Egia esan bai. Bai, egonda. Baina oso eroso Odolik ez izan da egon, ez da? Odolik ez. Ez. Eta oso pozik gaude azkeneko amaitzarekin, nola garatu den kolore paleta hau finalerako, baita entzulen aukera horrekin, ze hortan bat egin genezake, ze entzulen aukera hori ere bazegoen gure gustokoen artean, hori konta dezakegu baita ere, eta pozik gaude. Bai. Ze ondo, denok pozik. Eta gu hasteko prest gogotsu gaude, finalista, lehendabiziko finalista hemen oholtza gainean ikusteko eta entzuteko. Entzulen sariduna da gainera, esan dizuegu, 2.500 euroko saria jasoko du gaur gauean, Zeatik ez taldeak, Donostiako seikotea da, Miriam Izaro, Beñati, Iker, Telmo eta Junek osatzen dute. Rockari keinu batzuk eginez bai, baina popan oinarrituta dago euren musika. Gitarra elektrikoak bai, baina pianoa, melodia itsaskorrak topatuko dituzu euren kantetan. Esan ez genuena diskoa kalean duzue dagoneko, eta mentxe dira, zuekin entzulen saridunak. Eurak dira, Zeatik ez. Txaloak.
gaurkoekin, zeatik ez. Bueno, atzetik eska, bageria, Peñali zartza, teklatuan, Betotxu, nire eskuitara, June, guapísima. Nire ezkerretara, bi laguntxo oso dotore, bat, trompetan ibiltzen dana. Asko gustatzen zaio trompetan ibiltzea bentak, eta, ala benean, Izaro, la otra rubia. Bueno, Gamotx, ze moduz? Gu pixkat urduri. Esan barra dakago, dela, gure lehen kontzertua holtzagainan jartzen gehan plan serio, denak seiak batera. Orduan, eskertzen dugu zuekin, bueno, momentutxo partekatzea gira esan, porque guretzako berezia da. Eta hori, espero dugu goxo egotea, porque behintzat batzuk leno hotza pasa dugu etortzen. Eta, bueno, ze ondo Gasteizen, ezta? Baina batzutan, zer gertatzen zaigu, June? Bueno, aurten, gabon guztioi lehenik eta behin. Aurten tokatu zait bizitza egoera bat etxetik urruti. Eta pixkat horren harira sortu zait nire barnean norabaiteko herrimina, ez? Eta bakoitzak etxea bere etxea konsideratzen du. Eta izan daiteke pertsona bat, leku bat, abesti bat, musika, inkluso. Nire kasuan egia da gure etxea izan dela, Donosti, nire jendea izan dela, zuetako asko hemen zaudete eta horregatik oso eskertuta nago, eta hau da etxeari. Mila esker. Bueno, a ver, orain da pixkat eskertzeko momentua, Eskerrik asko familiakoei, eskerrik asko gazteei, eskerrik asko gazteak eta eskerrik asko gazteari, ez?
Bueno, aukeratxo emateagatik. Kerrik asko gaztediari, etorri zeratela. Claro, hori. Eta baita ere, horrasian egon dira gurekin, materiala erdia gurea ez da, ez da gurea. Orduan, atzan ditugu, bai etxekoak, bai hainbat musika talde, Mugan, Irenegun, eta auzoan lagundu gaituzten guztiei. Eta hori, momentu hori iritsi da. Eta azkenean, esamarrak hau zuek lakazuetela, errudena, ez? Hemen egoteagatik, así que hau da errudena.
asko. Bueno, zer moduz, gustora? Ba... Mendikan gustora bukatuko dugu, ezta? Bueno. Bueno, nik beti esaten dut, ez dela inoiz gutxi eskerrak emateko unea hartzea, beraz. Bueno, Miri lehen aipatu du, baina eskerrik asko noski gaztea, txalo mesedez. Eskerrik asko Gasteiz ere bai, lehen aipatu duten bezala hori desente etxea da, egia esan. Eta bueno, sorpresa txiki bat prestatu dugu. Ea, ondo ateratzen den. Dantzatzeko. Zure ispilu aurrean zaudelari marmarriko zelena kendu nahi burutik frustrazioa zikintzen du dena guzti lurrean aurkitzen da aldatu nahi duzun hori aldatu nahi duzun hori aldatu nahi duzun hori bueltaka buruan egaka orduan nundira bueltaka buruan egaka orduan nundira zure ispilu aurrean zaudelari etxe gorri hortatik atera ezinik irripar faltsu batek jantzirik ezkutatu nahi duzu aldatu nahi duzun hori Zeatik ez taldea, zorionak, entzulen saridunak dira, Lehen da bizikoa gainera. Zuek izan zarete lehen da bizikoa gainera estreinatzen, gaurko finala. Ze moduz? Nola sentitu zarete? Urduri. Hartu mikrofonoa. Urduri, baina Bai? gogotxu. Gogotxu, baita Basta ere. nabaritu, Basta nabaritu. Zeatik ezek 2.500 euro jasoko ditu. Betiko galdera da badakit, baina zer egingo duzu, diruarekin? Pentsatu duzu, Materiala erosi. Materiala. Behar duzka dekagun. Bai. Bale, bueno, ondo dago, Bai, Importante da, hasteko. lehen pausoa, hasteko materiala. Epaimaikideari ere galdetuko diogu, ze moduz ikusi dituzue? Zeatik ez, zuek bazen eukaten favorituen artean talde hau?
Lehen esan Lehen esan dugu, ezta? Lehen esan duzuelako, bai, hori da. Bai, finalean zundeten, baina gero publikoak eman zizuen. Bueno, zorionak egin dezuten aktuazioagatik. Lelenak izan da etzan erreixa, eta gainean esan dezutenez, lehenengo aldixa zen seirok batea holtza baten gainean, hasi que txaloero bat. Mila esker. Zorionak. Ikusten dela eta komentatut lehen momentu baten Ibonekin asko iratzen zatela zuen artean rollo osona dakazuela eta bueno, nik uste etorkizun handixa dakazuela, así que segi hortik. Bihotzez mi esker, Zuek entzulen saria jasako duzu, baina imaginatzen dut hona etorri zaretela sari nagusia jasotzera. Saldu zuen taldea, saldu zuen burua, nola ikuste duzue? Zer da zuen indargunea, zein da? Ba, esan duten bezala, gure indargunea azkenean dela oso ondo ematen gela. Eta nik uste askatasun asko dagoela gure artean konfiantza horrekin jotzeko, baina, bueno, hasi berri ganez, ba hori, lehenengo pausoak ematea, pixka gustatzen zaigula ikusi da igual ez dakit, espero dut ez. Baina... Ez da nabaritu, egia da. Baina, bueno, gotxu gatoz dela eta nola ez, osea, zatik ez, azkenean ez. Zatik ez, asko gustatzen zaigu zuen izena, batez ere hori ez, zatik ez, ausartu eta talde bat sortu, ez da? Hortik imaginatzen dut, datorrela baita. Eta entzuleen saria ere, ez dakit oso berezia da, publikoak aukeratu zaitu, ez? Nola jasotzen duzu zuek sari hori? Erronka bezala? Super eskertu baina izan zen, nik uste, espero ez genuen gauza bat, super harrigarria eta positiboa, porque azkenean lana egiten duzu eta gu hasi ginen gure buruantzako lanean egiten, eta jendeari gustatzea da, doble apoyo, doble motivación, dena super poste. Bueno, motibatzeko aitzakia bada, posten gara. Entzuleen sariduna zeatik ez eskerrik asko, mila esker, zorte hon! Hartu, arnaz, orain lasai hartu deskantzatu. Aita, zorionak! Hombre, nola da, aitaren izena, zure izena? Manuren urtebetetza ona, zorionak. Hori, ona. Ze polita. Zorionak berri. Aupa, Manu, zorionak. Laizzer, elkarrizketa ingo dizut. Bueno, beste finalista bat dira prest dugu, laizzer iritsiko dira, bigarren finalistaren bilagoaz. Marmitako trap banda da. Urdulizik datoz, eta kalean dute euren lehen EPA, Marmitako izenekoa, iraian kaleratuta. Guillermo, Inigo, Joni eta Aitor daude proiektu honetan, eta beste zerbait eskainiko digute gainera. Guazen, laizzer gonbidatzera bigarren finalista. Laizzer datoz, Marmitako trap banda. Gu Marmitako trap banda gara eta, espero dugu guztu izatea. Aurrera tu pizka hobet, ez? Bero gauz hemen, etorri aurrera pizka hobet, gurekin dantze dituko dugu. Arte kartu kezinik, hara hona zer egin, nolutu neuk ez dakit. Urdulista penchichik, bailando tango, y si quieres te cocino un Marmitaco. No pensaba que esto te gustara tanto. Santa Mariño, Kuilishitik, Veragatos, Sukada, Chembeti, Locality, Sacha, Gavis, Cooking, chido. Mundo envuelta en Gavis, Lucky, vos un perre chico. Mezca su bagar y fantasara, me la pico. Yeah, yeah, yeah. Se, subiendo tale, platera, edeko zuen Marmitako armintzeko bonitoaz. Sakilon egin moduz bakabilen bidei. Ahora todos que dudaban, ahora quiero ver. Marcando todos los triples desde Golden Gate. Yeah, yeah, yeah. Sachan, Gavis, Cooking, chido. Mundo vuelta en
un perre chico. Descasu bakarrik falta zara me la pico. Yeah, yeah, yeah. Zer, subindo dale den, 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 den. Gustu gora lari, yeah, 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 yeah. Zaki nudik hasi, dale, do this, real. Yeah, zer, subindo dale den, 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 den. Gustu gora lari, yeah, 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 yeah. Zaki nudik hasi, dale, do this, real. Yeah. Soy un yonki loco por su coca. Aprovecha mis horas que son pocas. Cuando pasemos a puerta mi loca, te vas a hacer la que nadie te importa. Shit, termino de nuevo con otra. Ya ni quiero sacarle la ropa. Dejé de darle beso en la boca. Quiero la reina en un 4 de copa. Estoy caliente y estoy frío. No se llena este vacío, yeah. Quédeme just a little bit, damn. Quédeme just a little bit. Estoy caliente y estoy frío. No se llena este vacío, yeah. Quédeme just a little bit. Quizás el miedo, pero baby, she don't give a fuck. Quiere alguien con futuro y si tanto cambio de humor. Quizás el miedo, pero baby, she don't give a fuck.
Bueno, Gabon Gasteiz, zan zoize, gustoko zue? Eskerrik asko etorterren, oso pozik gauza hemen egoterren, eskerrik asko hori, aukera itxik eta, bueno, palo txirulo momentua. Dakienak, badaki. ¿Cómo le mete, Madre mía, para el chirulo, tú. Orain pizka bat bailoteko, orain bai,
merece. Tengo esta suerte pese a que le pese. Tengo la chala, no los filetes. Con flow y chela su queso reveste. Mi esker. Horan jarraitzeko, maitasuna nahi urduli. Kontuz urduliz, Mi esker, gaztea, equipo guztiari. Mi esker también a los técnicos de la sala y a vosotros por venir. Mi esker dan hoy benetan, Que aquí podemos hacer el tonto, pero sin gente no valemos nada. Vamos al rap. De la cima fina, escuche cuatro notas y todo se ilumina. No quiere verdad, no quiere mentira. Eternal uno que a ningún trono aspira. Shit, no busca texto ni pretexto. Se muestra presto a expresarse en los versos. Con el converso, aún llegando a un final adverso. Le agradezco, saca la rabia que llevaba dentro. Noches en vela, noches en pena. Pinte mi retrato con las acuarelas. No es tan fácil dejar atrás los problemas, no. Sin mi familia y mis amigos no sería nadie. Desde Euskal Herria hasta Buenos Aires. Desde chiquitito termino en gigante. Hoy canto de nuevo para no derrumbarme. Hoy me levanté con el cor apagado. No encontré la luz en los días nublados. Esto es para la forever, para soltar los problemas. Perdóname si no estoy escuchando. Hoy me levanté con el cor apagado. No encontré la luz en los días nublados. Esto es para la forever, para soltar los problemas. Perdóname si no estoy escuchando. Día gris en plena primavera. No hay camino que te guíe las estrellas. Todo lo vivido al final dejo huella. Y quieren que me baje y recién voy andando. Le puse de viaje lo que ando cocinando. En el puchero grande les hice un marmitaco. Este es el homenaje a todo lo que he amado. Y saben que lo hago, le gano a todos los levels. Le gano la jugando, subiendo en todos los levels. En el Winning Eleven, poniendo no te se ve. Tirando de minuto porque la sangre hierve. Hoy me levanté con el cor apagado. No encontré la luz en los días nublados. Esto es para la forever, para soltar los problemas. Perdóname si no estoy escuchando. Hoy me levanté con el cor apagado. No encontré la luz en los días nublados. Esto es para la forever, para soltar los problemas. Perdóname si no estoy escuchando. azkenengoa.
Uzen behin guzelkarren azaltxatxen Dame esteko inoizkera esnatxen Uzen behin guzelkarren azaltxatxen Gelito amen Quiere que le haga un par de berbies Que lo quiere todo Cali mucho terdi Vaneo mondongo Y es que está tan pretty Que me pongo bobo Su gas beti ondo Quiere que le tire unos temas Sekulan dago problema Urduliziteko gudena Gauz bueltan gauean Quiere que le tire unos temas Sekulan dago problema Urduliziteko gudena Gauz bueltan gauean Que me baje y me equivoque Zure bila beti goze Narru hotxa y zerdi hotxez Siempre listo pa' la pose Zezatek Uzen behin guzelkarren azaltxatek Dame esteko inoizkera esnatxen Uzen behin guzelkarren azaltxatek Gelditu amen Zezatek Uzen behin guzelkarren azaltxatek Dame esteko inoizkera esnatxen Uzen behin guzelkarren azaltxatek Gelditu amen Mi esker da noe, hau da, marmitako programa. Mi esker da noe, benetan. Agurren bat egingo zenutela horren zainengoen, bai ez? Publikoari agur bat edo. Aquí con las prisas nos podemos nerviosos, marcao, Horren zainengoen da. Venga, txalo bero bat, Marmitako Trap Banda! Hola, hola, hola. Merezita, hau palaukote, ze moduz, zorionak. Pozik? Gustora? Ez, torri. Gustora egindakoaz? Gustora ikusi zaituztegu. Gainera, esperimentaziorako aukera guztiak, Marmitako pizka bat, denetari. Bera, claro, horti dator. Palotxiruloana azaldu mesedez, guk hori ez genuen ezagutzen. Nondi dator palotxiruloa? Meme batetik. Meme batetik, kontuz. YouTubeen ikusi duen bideo batetik dator. Txeiko barkatu, erdirago, epaimaikideak ez ditualako ikusten. Barkau. Bale, kontatu bai, meme batetik. Bueno, Francis Bebe deitxuriko gizon batetik dator, eta horrek Pigmeon, Kameruneko Pigmeon musika azaldu dutzen munduri, eta hau esan ginen, ostra, ze guapo dan hori inin berdu, eta amin gauz. Eta kontzertuko momentu holan highlight bat, ez? Eta niñera, ez da? Luego tengo que salir yo a cantar después. Ez. Oso gustara ikusi zaituztegu Marmitako Trap Banda, epaimaikideari, Jon, nola ikusi dituzu? Oso gustora ikusi ditut, eta gu ere oso gustora, ni behintzat oso gustora egon naiz. Eta bai, palotxiruloaren momentua ikaragarria da, baina ikaragarria da ere daukaten grupa eta transmititzen duten guztia, beraz zorionak. Esker. Josune, zer diozuzuk? Iruditzen zaitela oso musiko onak zeatela laurok, kalitate handiko musikoak zeatela, eta oso originala, oso proposamen originala ekarri dezutela, baina soinu oso landuak inaldi berian eta oso ondo sonatzen dezutela. Eskerrik asko. Ibon, kontatu pixkat. Sumatzen da, zuzeneko musika dela zuen hildo nagusia, eta eskertzen da, zuena bezalako kontzertu bat hemen ikustea. Bestalde, ez zuen zigilua daukazue, nortasuna daukazue, palotxirulo, zuen iztegi propioa daukazue, hori guai dago eta ongetorria da. Outfita ere bai. Eta outfita ere bai, oso egonkorrak zarete talde bezala, gauza asko dituzue zuen alde, eta gauza bat gehitzekotan nire impresio modura, zuzeneko musika da zuen erron nagusia, eta estudioko kantetan ere zuzeneko soinu hori entzuten da. Ea, erronka bezala estudioko grabazioetan, estudioko gauzak egiteko moduan zaudeten. Gustatuko litzaidak ez zuen estudioko soinu hori entzutea.
zuzeneko hauei dago, baina ea beste parte hori ere ezagutu ezakegun, beraz, bueno, zorionak, onenak zarete, zoragarriak zarete, beraz, ondo joan da bila. Marmitako trampan. Eskerrik asko hirukote, eta metxe, gure bigarren finalista, zorte hon, ea zer gertatzen den, oraintxe atxeden hartu, eta ikusiko dugu gero. Eskerrik asko. Barkatu, hirugarren finalista ez dut agurtu, ez dut aurkezpenik egin. Gar taldea dator, hirugarren finalista izango dena, Durangotik datorren proiektua da, Jon Garziaren proiektua, baina talde bezala datoz Lier, Asier eta Martzelekin batera. Orain askoetan autoikoiztutako diskoak kalean dute, eta eurak dira, hirugarren finalistak, laizter iritsiko dira, Gar taldea, gero arte! Distortzioari aurregi gardentasunaren eskutik zalantza biluztu erantzunaren bakaletik
Urteak aurrera doazen seinale, denborari zentzua ematearen izapide, zimurrak biotea, oraina eskuetan, zein polita den galtzea, preziatuak dire momentuetan, egan egitea, mugetatik kanpo, izarretara, bizia ferekatzea, mugetatik kanpo, hortik mugara. Aurtaroan egindako arezko gaztelua, itxasoaren usaina zuten, ta orain dena da burua. Paradisua zer da, gertuko ekin egotea, zein ederra den eraikitzea, preziatuak dire momentua, egan egitea, mugetatik kanpo, izarretara, bizia ferekatzea, mugetatik kanpo, hortik mugara. Bai, eskerrik asko.
Bazoaren erdian, herriaren gereizpean, elkartu dira. Hitzak amaitu dira, haizea besten ari da, azkenean heldu da izarren mundua. Bihotza duzula, abiadura bizian, lehenengo musua. Delakoa, aurrera egizu, adoreago. Ilargi gorria, zubendi baten eztanda, bezalakoa da. Zidaren zaborea, mendi tontorrik gainera, Espainier sentiten dutena. Ilargi gorria, zubendi baten eztanda, bezalakoa da. Eztiaren zaborea, mendi tontorrik gainera, Espainier sentiten dutena. Bueno, espero dugu gustora egotie. Gu taldea gara, eta Durangotik gatoz. Eskerrik asko etorri zaienak guztioi. Batez be Durangoko peña jostia, haupa!
duzuna. Ezaldi batekin egiten duzuna, nire gorputzean bidaia sakona, hunkiduraren malkoan ikan zorte. Ezaldi batekin egiten duzuna, nire gorputzean bidaia sakona, hunkiduraren nor da nire barruan dagoena? Ai, eskerrik asko! Bueno, ja, azkena jo biogu. Eskerrik asko barrio be danoi etortiarren, eskerrik asko gazteari olako aukera gaitik. Eta ez, espero ondo pasau izena. Hau da, Euriari. Urtarri lotz batean berandutu zitzaidanean zua gertu zinenetan beldurra guzti zenidan kanpoan deika ibiltzen dena
lotzarik ez dauka, behin ta berriz ari dena, lasaia ta omela, zenbatero. Oraindik ere, Oioko kontzertuetan. Zenbatero, oraindik Eskerrik asko, benetan. Gar taldea zuekin, txalo bero bat. Haupa zuek. Haupa laukote, aber erdixe jarriko naz? Venga, zuen erdian jarriko naiz. Ze moduz? Gustora? Ondo? Uste dut, bigarren kontzertua dela? Zuen bigarren kontzertua? Pasaren astean eman zuten lehendabiziko kontzertua. Domekan? Eta orain, bueno, Domekan, aste bete ez da pasa. Eta mentxe zaudete, ze moduz bigarren kontzertu honetan? Bai, esan... Lehendabizikoak lagundu du, ez? Igual pixkat, bero katalanak egiten. Bigarren kontzertu izan da, bueno, normal, igual azkenen apur bat urruritxo gotie, baina nik uste dut disfruta dugule pilo bat, eta hori dela garrantzitsu eta ez dakit. Eskerrik asko tortiarren, benetan, Berotasuna sentitu duzu. Esango nuke ez duela ematen, zuen bigarren kontzertua denik, Egia esan, oso ondo laukote. Eta zuei epaimaikideari ze iruditu. Zuek aukeratu zenuten gainera Gar taldea, zergatik aukeratu zenuten? Arrazoi nagusetako bat da, kantak entzutean, kanta borobila dituztelako. Entzun genituen beraien kantak, eta banda batek kanta baldin baditu hori da kanta borobila dituztela, eta Gar bazen kanta dun taldeoietako bat, eta gaurko zuen erronka zen hori zuzenean defendatzea, eta harrituta nago datu horrekin, oinatin kontzertu eban asteburuan, gaur hemen zaudete Gasteizen, 2 kontzertu, ez dakitze bat tratatu duzuen hainbeste zuzeneko eskaintze jakindaia prest zeundetela, hau egiteko, zorionak, gustatu zait asko zuen bidaia kontzertu, kontzertu edo, gaurko sesio honetan zehar, eta Ilargi Gorriak hit. Hortan, ados gaude nik uste dut. Josun, zer dioztu? Ez, hoxe, egon komentatzen hori Ilargi Gorriak emozioak, kanta oso borobila azkazu, nola kasi zena zu abeslaia? Jon, kristona hotxa kasu, eta direktuan, oso ondo, diskotikan direktora ez da aldatuen ahotsa, eta hori kristona da. Benetan berdin sonatzea, orduan, ez dakit oso ondo zuzenekoa, dena oso ondo. Zuk ere nabarmenduko zenuke kontzert hemen zuzeneko hau. Bai, eta Ibonek aipatu duena, igual pop-rock kantu bat ez da deigarria, edo gaude mila zerarekin eta kostatzen zaigu, baina zezaila den pop-rock kantu on bat egitea, beraz, zorionak horretan aritzeagatik eta saiatzeagatik. Zorionak, Gar taldari, izkolitak besterik ez. Orain, atxeren hartu, laizter ikusiko dugu, zer erabakitzen duen epaimaiak, baina oraindik ere gerartzen zaigu laugarren finalista, Bark taldea oltzaratuko da laizter, segizuek lasai, hartu atxeren, nahiko egin duzu eta Bark taldeari buruz zer, Ruben, Josu, Jasmin eta Bruno osatzen dute, garraitzaile asko hemen, Malaga, Bilbo, Laudio eta Orozko batzen dituen taldea da, Laudio topagune eta Walking About izeneko epea daukate. Txakurrentzako musika egiten omen dute
galdetuko diogu, zer dan hori. Baina, bueno, antza, barke horti datorri zen, ez da, zaunka ingelesez. Ea ba, zaunka egitera datozen, ikusiko dugu. Laster, bark azken finalista, hemen txaholtza gainean. Somos Bark, mila esker. Eguzkitan esku dabilen, zuge gorri baten antzera, itzalpera noa orain, odolak iraki aurretik.
mundo, si podéis. Muchísimas gracias. Kaixo, somos Bark, cantamos en 3 idiomas. That it's out, see, couldn't
Muchísimas gracias. Bark taldea. Vale, ¿quién habla euskera? Vale, perfecto. Eskerrik asko. Bark taldea zuekin txalo bera bat mesedez, merezita gainera. Hace energia, guau. Voy a poner... Me jarriko naiz, ¿vale? Erdian jarriko naiz. Yasmin, ¿puedo contar una cosa que hemos comentado antes aquí fuera? Que has venido y me has dicho, es que no sé hablar euskera por si acaso. Jo, pero te quería decir que no hablas euskera, pero has cantado en euskera y eso se agradece mucho. O sea que muy guay. Sí, puedes coger. Bueno, Yo lo intento. Semodus. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Buah, genial. Sí, ¿no? Increíble, todas las bandas genial. Y, buah, hondo, muy hondo. Oso gauza polita gertatu da, Marmitako trap banda hemen dagoelako, dena ematen, eta horrelakoak gertatzen dira maketa lehiaketan. Oso polita izaten da, taldeen arteko, bueno, polita da euren arteko harremana ikustea, eta maketan askotan gertatu den zerbait da, eta txaloketzekoa da hori ere bai, Bark, bueno, kontatu, ze moduz, zuek azkenak, ez dakit nola iritsi zareten finalera, zuek, bueno, baduzue EPA eta txakurrentzat musika egiten omen duzuela. Beti galdetzen dizuegu gauza bera, baina, bueno, zuek esandako zerbait da, zer da hori, zer egiten duzue? Hori azaltzeko hobeto diozue Bale, gitarjolea. bai dozu. Ze, baina, bueno, gure imaginarioen dagoen hori da. Txakurra inspiratzailea. Bale. Igual omenaldi txiki bat, ez? Vale. Hain gustuko dugun animale horri, edo... Zaunka egiten duzue, Kantatzerakoan badago hor indar bat. Bai. Bueno, epaimaikideari galdetuko diegu. Ze moduz, Ibon, hortzik uste zaitu, pozik. Oso pozik nago, oso gustora nago, zuen boloa ikuseta gero, emanaldi ikuseta gero, ikusten da ondo pasatzeko egiten duzuela, hau. Eta momentu batean, sentitu naiz zuen entxegu lokalaren barruan, eta imaginatu zaituztet, holaxe, gaur bezalaxe, entxegu lokalean gauzak egiten. Batean hor barruan ikusi naiz. Asko gustatu zait, zuen soinua berezia da, ondo pasa dut, horrego eta gustatuko litzaiak, gauzak diren bezala zuen kontzertu ikusita. Igual, bai, ikusiko dugu hori. Eta beste gauza bat, nik txakurra daukat, eta txakurrekin komunikazio lantzako demora pasa behar da, nire pixpirekin, aste batzuk pasan dituen elkar ulertzeko, baina zuekin gau bakarra nahikoa izan da. Beraz, zorionak. Bi esker. Poesia. Diosune, zer diozu? Pues tía, tienes un rollazo. O sea, exagerado. Zorionak, denok dakazute kriston rollazoa, musikan, kantatzeko moduan, gitarrak, dena ezakite asko gustatu zait aktuazioa. Gisa da euskera pixka bota etela faltan, baina eskertzen da baita ere esfortza egin izana, eta gustatuko litzaiakea beste gehiago entzutia euskeraz, eske hoxe, oso ondo zorionak. Eskerrik asko. Jo, zerbait nabarmentu da duzu? Ez dakit, ari nintzen, etorri zaizkit erreferentzia pila bat, naiz eta eduki zuen nortasun propioa oso zaila dena, eta badauka zuena, beraz ja hortik zorionak, baina ez dakit, Kurni Barnet eta Joy Divisionen arteko nahasketa imposible bat adibidez, ez dakit, etorri zait hori burura, beraz, bueno, jazta, esan da. Horrekin, ja. Piroporik onena ez da. Bark taldea, eskerrik asko, zorte hon, zorionak, egindakoagatik. Ni esker. Zorte hon. Eskerrik asko. Eta zuen fan kluba behintzat hemen badago. Ibon, Josune Jon, orain zuen txanda da, lana baduzu ez, ostras, nivela handia da,
Bueno, atxeben hartuko dugu, zuek erabaki beharrekoa, eta egingo dugu, juez daitezte ez dakit txokoren batera, hola sekretupean, eta geroxeago jakingo dugu, norden irabazlea, egingo dugu errepasoa, bale? Eta zuen txaloak nahi ditut, bale? Eta oiuak. Zeatik ez, taldea entzun dugu, lehen da biziko finalista. Marmitako trap banda ere bai hortxe. Gar taldea. Eta Bark, azken finalistak. Dena jokoan dugu, ikusiko dugu zer gertatzen den, ea zer erabakitzen duen epaimahaiak. Atxeben hartuko dugu, hartu garagardo batzuk, eta bueltan gatoz. Gero arte. Urduri gaude, Kaixo. Urduri gaude, pixkat, Bueno, emaitzak ditugu dagoeneko, baina irabazlen izenak esan baino lehen, gogoratuko dugu 3 sari ditugula gaur banatzeko, epaimahaiaren saria, 5.000 euroko saria eta Bilbao de Calaifen aritzeko aukera, Arrobia saria oso polita disketxaren eskutik epe bat grabatzeko aukera, eta Gaz saria, entzuleen saria, 2.500 eurokoa. Hasiko gara, lehen da biziko sariarekin 2025ko Gaztea maketa lehiaketako entzuleen Gaz saria, entzuleen sari hori publikoak erabakita. Eta horretarako igoko dira gure epaimaikideak, igo zaitezte 3, sari guztiak baratuko dituzuelako. Bueno. Oso lan zaila izan dute, gaurkoan. 3 omen zaudete, bale. Bueno, entzulen Gaz saria banatuko dugu. Zuk esango duzu, Jon? Venga. 2025ko Gaztea maketa lehiaketako entzuleen Gaz sariduna da... Zeatik ez! Zeatik ez taldea, igo dadila, non daude ba? Zeatik ez taldeak jasoko du 2.500 euroko saria. Zuentzat, urrengo zuzera. Claro. Eurek itzoin beharko dago, Zorionak. Venga, itzein goduzu ez da, pixkat. Bai. Hementxe ditugu denak, Mirian, Izaro, Beñatik, Ertelmo eta June, Zeatik ez. Nork itzein nahi du? June, venga, June. Lehen aipatu dugu moduan, batez ere entzulegoari esker gaude hemen, eta irratian bertan aipatu nuen bezala, super eskertuta. Kriston esperientzia izan da, ebili gera hor publikoan kontzertu bat ikusteratori izan magina bezala, txapo beste talde guztie ere bai, pasada eta ojala egunen batean hori egin dezakegula. Eta, beste behin eskerrak Gazteari, eskerrak noski bozkatu dutenei eta etorri zaraten guztiei. Zeatik ez, eskerrik asko, zorionak, eta badakizue materialean ja, gastatzeko aukera duzue, hau bazuek, eskerrik asko. Venga. Gerturatu, guazen, 2. saria ematera. Hau, Arrobia saria, esan dugun bezala, oso polita disketxeak aukeratu duen taldea da. Eta eurekin batera, 4 abestiz osatutako EPA jasoko du irabazleak. Beraz, guazen izenarekin. Hau, sorpresa da, oraindik ere. Piskat urduri nago. Ni ere bai. Vale, hartu mikrofono, Ibor. Ni ere bai. Arrobia saria, urtengo Arrobia saria, oso politak emango duen saria jasoko du, ze taldek, Ibon? Bark taldeak, zorionak! Bark taldeari, Arrobia saria emango diogu oso politak erabakita, epe bat grabatuko dute, eta hementxe ditugu, zorionak. Haupa, zorionak. Arrobia saria oso interesgarria da, Epe bat grabatzeko aukerarekin.
Oso ondo, besarkadak eta musuak eta ze moduz. Ondo, tentsioa deskargatuta. Sari batekin etxera. Posten gara pilo bat, sari hau jasotxagatik, eta hori, eskerrik asko gaztea, eskerrik asko etorri zareten guztioi, zorionak beste taldei ere. Eta, bueno, zer gehiago. Badakizue, disfrutatu orain. Disko bat grabatzeko aukera izango duzuelako oso politarekin batera, eta hori, sari handia da, ez da? Oso handia, bai. Zuekin Bark taldea, gure irabazleetako bat. Haupa zuek. Haupa zuek. Eta azkena, orain bai, serio jarriko gara. 2025ko Gaztea Maketa Lehiaketako irabazle nagusia ezagutzera goaz, eta epaimaikideak oso lan zaila izan du, esango dugu, kostata erabakitako zerbait dela, baina hementxe dugu. 2025ko Maketa Lehiaketako epaimaiaren sariduna da? Bueno, pixkatu ditua jarriko diot. Venga, bale. Beti nahi izan ditin hau. Ez, egisa esan, danon, iruron partetikan, esan talde guztiei kristawan pila kostau zaigula erabakitzia, benetan, dala tipikoa esaten dana, baino ez, osea, egon gera benetan bastante larri, denbora jarrita erabaki hartzute ja, eta etzekigun, hasi que benetan zorionak danoi. Eta, bueno, jazta esan ninguet. Bale, ingo dugu orduan berriz du. Oiruro batea esango den. Venga, ba. Esango dute esaldia berriz du. 2025ko Gaztea Maketa Lehiaketako epaimaiaren sariduna da... Gar! Gar taldea Durangotik! Aurtengo irabazlea, 5.000 euro jasoko ditu taldeak. Pozik ikusten ditugu besarkatuta Jon Gartzia. Unkigarria, Durangarrak denak pozik. Durangora doa, aurtengo sari nagusia Gar taldeak egindako lanak, bere fruituak lortu ditu. Epaimaiak ala aukeratuta, kostata, baina aukeratuta. Ze poza, jo, polita da ikustea, denak elkarrekin besarkatuta. Gar taldea! Aupa zuek, aupa! Zorionak, 5.000 euro. Eta Bilbao BBK Lifen aritzeko aukera ere, bai. Mikrofono... Venga, arrazkia, lehengo arrazki polita. Hitz batzuk edo nahiko dituzu, eurekin? Venga, zuekin baita, oso ondo. Bale, argazkia. Neue bai, bale. Venga, ba. Orain bai. Zerbait esango duzu, Venga, urduri, ez da? Piskat. Apuro da. Zu zare irabazlea, zuek zarete irabazleak. Ez dakit, eskerrik asko, benetan, ez dakit gudan konfiatziarren, eta eskerrik asko dan etortiarren, eskerrik asko familia, lagunak, kuadrilla. Eta, bueno, Gustavoko jaten dedikatie bai, gure kuadriako lagun bati, hemen ez dauela, Argentinatik bizitzen, eta berantzako doi bai, opari hau. Argentinako lagunari eskaineta 5.000 euro eta Bilbao BBK Lifen aritzeko aukera ere bai, Hori, ostras, erronka pelita izango da, ez da? Bai, egiz esan, eske
bertan joti izetez da, bueno, nik uste musika talde guztien, hori da. Eta, super eskertute, disfrutauko dugu pilo bat, eta, bueno, izetez, bebai esan da bian, neureko, kriston taldiek dauz hemen, nik uste dozeinek aldauela irabazi, eta holan da, benetan, kriston maila dau, beste batzuk ez diena pasau bai hemen egon alzien lasai asko, eta bueno, gu batzuk aukiten dugu sorte gehiago, eta bueno. Sariaz gozatu behintzat. Eskerrik asko. Gartalde aurtengo irabazlea, zorionak. Epaimaikideei ere eskerrik asko, Ibon Fernandez, superplazerra Josunarak ez da beste behin, eskerrik asko. Eta Jon Basaguren, mila esker, favore bat egin diguzu. Eta eskerrik asko. Lore Argarateri ere bezarka da hemendik. Eskerrik asko zuei etortzeagatik, gurera badakigu gainera Gasteizera etortzea gaurkoan errepideak eta ikusita ez dela erraza izan, eta eskertzekoa da, hemen berotasun hori sentitu dugulako, lana ondo egin duzue, oso ondo. Eskerrik asko. Streaming bidez hortxe ikusten ari zareten guztioi, eskerrik asko baita ere, eta irratiko lankideei, Julen Irigoraz Leira Rogeria hortxe lehentara kontatzen aritu zarete. Berezi Fernandez eta Jon Fernandez hortxe, gure Fernandeztarrak sarean eta webunean aupazuek. Eta baten bat astuko dut, baina bueno, eskerrik asko Jimmy Jasi, onenak zarete, sekulako plazerra da zuekin hemen egotea. Eta kitxo, datorren urtean gehiago, badakizue 2026an 35. maketa iritsiko da, eta hemen izango gara, zuekin disfrutatzen. Datorren urterake, Josuz, datorren urtera arte urdurinago, ja, toma posako. Agor, ondo pasa.